Juan Miura, eletako hartzaina, konzentraturik atzo baigorin. Luk bere bost urtetako border koliarekin Euskal Herriko hartzain sakur txapelketaren finalan parte hartu du. Orotara 8 hartzain zoin gehiagoka aritu dira, arditropa baten eramanez albezain fite eta garbiki. Borse hilaitetek hasten dira, eta lehenik hasten dira zarkerian, eta hobetuz, voilà. On les démarre tous généralement à la voix et après, petit à petit, on les passe au sifflet. L'intérêt du sifflet, c'est qu'on travaille sur de plus longues distances. Là, la plupart des éleveurs que vous voyez aujourd'hui sont quand même des éleveurs qui utilisent la montagne, et donc qui travaillent sur de la distance. Txistuaren abantaila da ere ez dituela emozioak pasarazten sakurari. Hartzainak ariketa desberdinetan notatuak ziren, arditropa hesien artetik pasarazi edo korrale batetan sartu. Hartzain batek lehenik behar du konplizitatea sakurrarekin izigarri haukan. Gero, hartzainak behar du antizipatu, behar du jakin ardiak lola movimendia eginen din. Sakurra manatzeko aintzinerat. Trebeena lehiaketako emazte bakarra izan da Michel Aserrito Garai bere sakurrarekin izar. Ez da lehen bizikaldia, baina lehen aldia dut sakugunekin, bai. Adinean joan da eta adinaekin denak erreusitzen ditu eta plazer handi bat da. Michel Aserrito Garai eta bigarrena Roger Jorretx, oinatiko nazioarteko txapelketa famatuarentzat kalifikatu dira.